Ia, gaur ikusi behar peliakin flipau, Tipo, guain arte gaituk ikusten peli kontemporaneoak, baina gaur ikusi hau pelikula bat, juntatzizkikela zinia eta bizitza pelikula berdinean. Osea, daik, tipo, pelikula bat ibakin neorealismo italianotik amaz, tostik de Sica, eta guedanan estela jarraitzik pelikulak, baina daik, tipo, lortzeik bizitza eta pelikula baten jartzea. Osea, ezken finean, zinia pasioa daik, eta pelikulak pasioa dituk, eta peli honek lortzeik bapatian eseritzea, eta esatik, Dios, pelikula marruan zioken pelikula, ulertzeik. Osea, eske, ikusi merri hau, osea, perfectoak, porque lotzeik, ez zaik irutzen Netflixeko serien bat ipinita... Bueno, ebati. Azkar, baino ni bihar rekortetak goiz nitxak, eta nahi gena baino jarri ja peli bat. Baina nola Netflix? Etzekik sinia baloratzen. Ze hostia. Zer aia izor barruan ni, zio teatro haitia. Ez da gurrizko pertsen izira hasiko da. Hasi! Arrakota mintxoak ezin edatea! Hasi! Urrezko pertsen boteriak arrako zioak! Hasi! Venga, gero ikusi gaitu, zera, paraizu zineman. Hasi!